Borobila izan ez bazen ere, atzo Realak bederatzi terdiko partidua osatu zuen anoetan eta 3 puntu ezinbesteko lortu zituen Osasunaren aurka. Oso posik egiten gaituen garaipen batean, Markel. Bai, hirugarren aldia Osasunaren kontrako norgehiagoka baten aurrian ikusten duela bere burua Realak, eta hirugarren aldiz ez duela porrota ikusten. Badirudi Realak Osasunari neurria hartu diola, aurten ere, eta ikusi beharra dago, baina momentuz Mataratzok pitalderen kontra soilik jasandu porrota Atletico de Madrid eta Real Madrid. Bai, badakigu zaila dela hori eustea, baina behintzat Osasunak dirudi bere piztia aurkitu duela Realean eta Mataratzon, eta egia esan atzoko lehen zatian ikuste dut Borobila dela, eta bigarren zatia Borobila ez bada gola jaso genuelako da, baina hala ere partidu bikaina egin zuen taldeak, eta garrantzitsuena sentsazio onak berreskuratzen ditu Metropolitanoko porrota horren ostean garrantzitsua zela ere. Bai, eta kasualitatea izan ala ez, Real Madriden eta Atletico de Madrileko porrota horiek kopako kanporaketen ostean izan zan, hau da, Realak ez dakizen bat aldiz jokatu duen hastian ziara urten, baina gian ez daka dinamika horretan sekulako bastakit esperientzia urten, baina ala ere ikusi genuen Realaren eta Mataratzoren segurazki lehenengo zatirik onena edo behintzat osoena izan zala zentzu gehienetan. Bai, nahi baduzu, partidu horiekin izteko, nik uste dut sakrifikatutako partiduak Bai, izan partidak zirela direla. iaia, energiaz oso justu, eta atzo, bentsate jokalariak berreskuratzen, gero batzuk bidean geratu ziren, baina bentsat taldeari beste energia bat ikusi zitzaion, beste asmo batzuk erasoan, eta hori oso garrantzitsua zen. Hamaikakoarekin joateko, lehenengo aldaketa harrigarria edo gauza harrigarria hamaikakoan Jon Martin aulkian geratu zela eta Txaletatzar eta Zubeldia atera zirela hamaikakoan. Ez da kasualitatea, ze begira nor geneukan aurrean eta begira Mataratzok aurretik zer egin duen. Bai, aurrian Ante Budimir izan genuen Osasunaren kasuan, eta ikusi dut, ez da lehenengo aldia, jokalari edo behintzat aurrelari handienen kontra Mataratzok Zubeldia Txaletatzar bikotekide horregatik apustu egin duela, ez? Mallorcaren kontra Muritxirekin Zubeldia eta Txaletatzar atera ziren, Atletico de Madriden kontra Jon Martin atera zan Sorlotekin, eta ikusi genuen nolako zein gaizki pasazuan partida horretan, orduan, agian, Mataratzok klabe gako hori aurkitzu du aurrelari handienen kontra, ez? Bai, eta harritzekoa da, ze azkenean badakigu Jon Martinen gaitasun handienetako bat, edo handiena nik esango nuke, goitik joatea da, Bai. eta hor Zubeldia baino asko gehiago da, baina agian horrelako aurrelarien aurka bikote bezala aurrelariarentzat txaleta jartzen du eta Igor Zubeldia bigarren jokaldiaren bila edo aurrelaria jarraitzeko beste bizitasun badauka, ez dakit zein den arrazoia, guk ez dugu horrein beste kontrolatzen futbola, Ez. baina behintzat harritzekoa da. Gero, Gorrotxa ez zen heldu atzoko partidua ehunean eta Turrientes eta Soler ikusi genuen Euskarri bikoitz horretan, eta aurretik hamaikakora itzuli zen Brais Mendez Metropolitanon utzi zituen minutu oso eskasak eta gero. Eta nik uste ondo datorkiola, edo ondo datorri zitzaiola partida Braiseri batez ere sentsazio on hoiek berreskuratzeko ikusi genuen lehenengo zatia izugarrizko izan zen, asistentzia bezala konta dezakegu Guedesen gola, area kanpotik jaurti zuen baloi hori, eta benetan ikusi dugun Braisen evoluzio horretan, edo behintzat, horretara gertura daiteken jokalari ikusi genuen lehenengo zatian behintzat, ez? Azkenian, Zuzic dator atzetik ondo, Soler oso ondo dago, Gorrotxa eta Turri daude hor erdian ondo, beste pauso bat aurrera eman behar du Braisek, behintzat lehenengo hamaikak horretan, postu baldortzeko eta minutuak lortzeko azken finean. Brais hori da, momentuetako jokalaria, eta atzo ikusi genuen bigarren golean zenolako jokaldia utzi zuen, zenolako kalitatearekin, eta badakigu Galiziarrak hori beti izan duela, baina azken aldian ezin izan duela erakutsi, eta azkenik Barrenek errepikatu zuen, 3. aldiz jarraian hamaikakoan, azken hilabeteatan Marin ikusi dugu egalari moruan jokatzen, eta Barrene hamaikakora itzuli da, eta gainera indarrarekin minutu ugari jokatuz.
partiduaren hasieraren inguruan ezin dezakegu gauza oso onik esan, ze Realari agian kopan gertatu zitzaion atzo ere, bai Osasunaren aurka eta bai Atletiken aurka. Lehenengo minutuak ez zuela bilatzen hor nola egin mina. Bai, batez lehenengo 10 minututako tante horretan, asko sufritu zuen, batez atzian, gogoratzen badou, ikusten dugu nola Osasunak zutoinera jaurti zuen baloi bat, gero Alex Remirok beste geldialdi izugarrizko bat egin zuen, eta naiz eta Oyarzabalek bi aukera oso garbi, oso garbietan utxegin, penaltia etorri izan gure alde, egisa batzutan alde eta bezatutan kontra etortzen direla gauzak futbolian, ikusi genuen zutoina eta gero penalti hori etorri zitzaiola Realarentzat, nik uste ez dagoela polemika askorik penaltiaren inguruan, ez? Nahiko argia da. Guretzat ez, baina ikusiko dugu CTak zer esaten duen, uste dut, asteazkenean izaten direla jokaldi polemikoen inguruko epaiak, eta ikusiko dugu zer esaten duen, baina guretzat ez. Bueno, 12. gola ligan Oyarzabalentzat, eta ez da gutxi. Ez da gutxi, eta gainera aurretik huts egin zituen bi aukerak kontuan izan da. Penaltia etzen iritsi kasualitatez, ze hor ere Gedesek jarri zuen baloi oso arriskutsu bat area barruan, eta gero Realak azken aldian erakutsi duena batez ere Matarazzo iritsi denetik da lehenengo gola sartzen duela eta goletik aurrera orduan hasten dela partidura entxufatzen, partidura konektatzen eta benetan nagusi izaten. Atzo ere horrela gertatu zen. Osasuna nagusi izan zen Victor Muñozek baloia zutoinera bidali arte, baina hortik aurrera Realak jokoaren kontrola hartu zuen, Turrientes bikain batekin batez ere, eta hor, min handia egin zion Osasunari, batez ere nik uste dut bigarrenaren ondoren, ez? Ikusten ari nola Realak baloia rekuperatu bezan Laester, gola bilatzen duen, ez? Ikusten genuen iaz batez ere, ikusten genula nola murtsikatzen zuen asko baloia Realak, alde batetik bestera, eta azkenean Miguel Quintanak epatu zuen, eta nik uste ikuspuntu hori oso ondo daola, azkenean iazko Realak baloia galdu ezkero atzian ondo prestatuta egotia bilatzen zuen, eta urtengo Realak ez du horren beldur, ez? Ikusten dugu nola baloia rekuperatzerakoan, bai Turrientesek, bai Solerrek, goranzko metroiek egiten dituzten baloiarekin, eta pase vertikalen bidez, 3-4 pasetan, aurkariaren arean barruan sartzen dira, gol egoera bat sortuz. Hori da, aurten batez ere, azken hilabetetan, jokalariek ez dute pentsatzen pase hori huts eginez gero gertatuko dena, baizik eta pase hori emanez gero zer gertatuko den. Eta hori area ertzera heltzen denean ikusten da, ez? Iaz eta aurreko hilabeteetan zenbat pase vertikal espaziora emate ziren, agian pixkat arriskutsuak defentsak mosten bazituen, baina emanez gero arriskutsua zuretzat, ez? Eta horrelako paseak behin da berriz ikusten ari gara, batez ere, Zelaierdian ere bai, Zelaierdian ere Reala askoz ere vertikalagoa da, Turrientesetik hasita, Soler oso ondo dago, eta hori bigarren zatiaren hasieran ere ikusi genuen. Realak 2-0 emaitza zuen markagailuan jada, eta etzen atzean sartu, baizik eta 3. bilatu zuen, eta erraz edo azkar aurkitu zuen. Bai, eta ikusi behar dugu nondik etorri izan ez, Turrientesen hanketatik buelta eman zuanian baloiarekin, esan nora dixe hau, ez? Baina ikusten dugu nola biru aurkarien artean sartzen da nera barrura, eta Gedesentzat pasia ematen du, gero Gedesen traiazua, bizugarrizkoa da, nik uste Sergio Herrerak ez du ezin duela eserin, azkenean indar handia du Gedesek jokalde horietan, baina lara ikusten ari gera, bai Turrientes, bai Oyarzabal, bai Gedes, bai Soler, maila oso ona ematen ari direla, eta ez ahaztu gabe, adibidez, Sergio Gomezen papera, zehatzoko egunean oso garantzitxo esan zan. Baina benetan, ari gera esaten, partidako nik uste 5-6 jokalari maila handia ematen ari direnak, eta ez dakit, oindala zenbat, ez genuen olako zehose, edo egoera honetan ez genituen gure buruak ikusten. Gida, azkenean, errendimendu individualak taldearen indarra erabat handitzen du, eta hori nabaria da atzo Turrientesen jokaldian ikusi genuen, ez? Hori konfiantzari gabeko jokalari batek ezin du egin, ez daukalako kalitaterik, baizik eta ez delauko ausartzen hori egitera,
eta Turrientes benetan atzo ausartu zen, baina azken 2 hilabeteetan ematen ari den maila ez da batere normala, eta datuak ekarri ditugu, ze atzoko partiako datuak ere oso esanguratsuak dira, bai defentsiboki eta bai baloiarekin, hori da, bi alderdietan ematen du Beasaindarrak aurrera pausoa. Bai, eta batez ere ikusten dugu, nik uste nabarmentzeko, defentsan oso ona labaintzen duen baloi jokalari bat da, ez? Sei jokaldi defentsibo, 2 irutik sarreratan, 4-6tik leia lurretik, baina batez ere, aurkariaren zelaian egiten dituen toke horiek, ez? Eta batez ere, ez du begiratu kasunetan, baina baloiarekin zenbat metro progresibo egin zituen, ze benetan izugarrizkoak izan zian. Bai, batez ere zuk esaten duzuna, agian jokaldiaren oinarrian protagonismo handiago hartzen du Gorrotxategi batek, Soler batek ere atzera pauso hori ematen duenean agian, erosoago ikuste zaio jokaldiaren hasieran, baina behin aurkarearen zelaira pasatzen garenean, hor hartzen du benetako protagonismoa Turrientesek, eta hori datuetan ere oinarritzen da, 29 pasetik 28 eman zituen ondo, eta aurkariaren zelaian 12tik 11 ondo. Guztira 40 toki egin zituen partiduan, eta bakarra huts egin zuen. Ez dakit datu hau ondo egongo den edo ez, baina sinesgaitza da horrelako horren beste baloi ikutzen dituen jokalari batek horren utz egitek gutxi izatea. Eta batez ere nik uste, hau albidetzen duen gauzetako bat dala, gure zelai erdiko jokalarien profila. Ez ikusten dugu nola bai Bryce eta bai Soler, jokalaren oinarri horretara jeisteko kapaz diren, eta azkenean espazio hori Turrientesek atakatzen duen, ez? Orduan, kaso horietan, profil ezberdinetako jokalari asko ditugu, baina garrantzitsuna da euren artean oso ondo moldatzen direla, eta ikusten dugu, Guedes Oyarzabal bikotia, gero Turri, Gorrotxa, Soler, hirukotia. Azkenean, euren artean ondo ulertzen dira, eta kapaz dira metro gitxitan gauza asko egiteko. Jokalarien arteko sinergia horiek izaten dira garrantzitsuak. Gero, bigarren golaren ostean, bai Mataratzok, 3. golaren ostean, bai Mataratzok egin zuela aldaketa batzuk, Zuzic sartu zen, Marin ere bai, pena bat Jangelen lesioa ikusiko dugu norarte heltzen den, Realak baieztatu du lesio bat existitzen dela, ez direla molestia hutzak, orduan albiste txarra da, hori da, eta Soleoa ez banabil gaizki orain arte izan duen arazoa izan da, orduan ez da albiste ona, eta azkenik Wesley ikusi genuen hilabeteren ostean, eta jokalari hau jada ez da inkognita bat, ze badakigu orain errendimendua mugatuta daukala, baina inkognita bat da, ze ez dakigu zer egiteko gai den, eta ez dugu ikusi orain arte, noski. Batez ere, nik uste behintzat zelaian egon da, sentitxu nuan Sadik zelaira sartzen zan bakoitzean sentitzen zan hori, zaletuen artean. Ez dakit, baloia jasoten zuen bakoitzean barre batzuk entzuten zian. Hori entzun dut, hori irakurri dut nik, zen niatzo ezin izan itzen anoetan egon, baina hori irakurri dut nik eta harrigarria iruditu zait, ez zait polita iruditzen. Ez, azkenean payaso paper hori hartziak berantzat ere ez da ona izango, ez azkenean konfiantza maila garrantzitsua da batez ere kanpotik datorren jokalari batentzat, ez? Ez du sekula Euskal Herria zapaldu inoiz, kanpotik dator beste liga batetik. Orduan, pazientzia izan behar dugu berarekin, eta hori bagenekien etorri zenetik, baina nik uste, edo behintzat, baina bat jarri eskero nik uste anuetan, atzoko gunean hori izan zala pixkat, ez ikindu, baina bai nik uste negatiboki gertatu zan zehose, nabarmentzeko, Eta beste gauza negatibo bat izan zen, Realak beste behin ere ezin izan zuela bere atea hutsean utzi, 2 aldiz egin du uste dut liga osoan, eta zenbaki oso txarrak ditu atzean. Eta biak Mallorcaren kontra uste dut gainera. Bai, gainera hori egia da. Atzo ezer gertatu, garaipena berdin 3 puntuak etxean geratu ziren, baina detaile moduan ondo egongo litzateke Realak lehiakortasun hori mantendu nahi badu, atea hutsean ustea noiz behin. Ordan, nik uste dut pixkat ondorioak aterata partidu honetatik, garaipen honetatik, lehenengo eta garrantzitsuena izango zen Realak sentsazio onak berreskuratu dituela, eta hurrengo partidara begira Villarreal dela garrantzitsua izan zela atzoko 3 puntuak lortzea.
Bai, ikusten ari gara Europako postuetan finkotzen ari dara Reala, ez? Uste dut ointxe bertan ointxe biratuko, baina, bueno, Zazpigarren postuan esango nuke. zazpigarren postuan dago, bai, 3 puntutara du Celta, eta Betis 6 puntutara. Betisekano eta bizitatu behar du oraindik. Orduan, amesteko aukera dau, bai, baina, bueno, partida asko falta dira, eta dinamikak dira, bolada honian dau momentu enten Reala, baina bolada txarra ere heldu daiteke. Momentu honetan ikuste Reala, kapaz ikusten dut, eta gogoakin ikusten dut, Villarrealen kontrako partida horretara joateko, eta zeramikan lehiatzeko behintzat, eta zehose lortzeko, orduan. Nik uste hori dala gakoenetako bat, ez? Europako lasterketan, bete-betean sartuta gotia. Ez da erraza izango, batez ere Villarreal etxean oso aurkari indartsua baita, eta Realak ezingo duelako izan deialdian ez Turrientes, ez Jangel Herrera. Orduan ikusiko dugu zelai erdi horretan Gorrotxa eta Soler jartzen dituen, Sanseko Ibai Agirre, Tomi Carbonell edo Mikel norbait Rodríguez. gehiago Mikel Rodríguez. Nik uste dut ja denboraldiko momentu honetan ez dela esperimenturik egongo, Ez. baina ikusiko dugu nola betetzen duen deialdia Mataratzok, ze justu orain ez ditu izango ostiralerako. Orduan, lasaitasuna, albiste ona Reala Europara engantzatuta jarraitzen duela, eta aurrera begira, behintzat, positiboa Bai. garela, ez? Eta kuboren buelta ikusteko eguna kontatzen, Dazoneko elkarrizketan aipatu zuan, Levanteko partidarako agian, prest dagoela minuturen bat jokatzeko. Orduan, a priori, epeak dira, baina, bueno, Kartujako partida hortarako prest egongo litzateke. Orduan, kontuz kuborekin ze ate joka dator. Egia,